garai honenak. Noizbait izan aldira azken finean izaki gizaki putak besterik ez gara. Gure zilborren munduan berriro elkartuko gara Nabarreriako plazan. Urrutitik begiratzen lehen laguntzat nituenak. Elkartasun kolektitzazio ta zer ostia. Norberak eusten badio alduen bezala. Zer egingo diogu galduta dago dena. Eskerrak ondoan zaudela. Irratiak dio beste gerra bat hastear dagoela. Heldu aroari, heldu ezinik gauden bitartean. Beste benperapenak probestu dituzula. Ta niri zer ondoan zaudela. Ta orain eskaintzen dizuet kantau nire zilborren mundutik datzitako bertsoak zuentzat. Zuekin horrez bezala dakizuelako noiz bidali opatik hartzera.